Usoa pomporron hila, elorri baten ondoan, gure semeak guraute duzu, obispo izan handitzean. Ez da ita, ez da ma, hori txetan igura dodana. Usoa pomporron hila, elorri baten ondoan, gure semeak guraute duzu, pianoa jo ofizioaz. Ez da ita, ez da ma, hori txetan igura dudana. Usoa pomporron hila, elorri baten ondoan, gure semeak guraute duzu, lehendakari izan handitzean. Ez da ita, ez da ma, hori txetan igura dodana. Usoa pomporron hila, elorri baten ondoan, gure semeak guraute duzu, supermirrizan handitzean. Bai aita, bai ama, hori txetan igura dodana. Jopi! Egia da, oraindik ez da deboluzioneko garaia, eta laizter pustare banatzen hasiko gara, baina lehen da bizi, kaixo Txirri. Kaixo, Jaime. Zer dugu. Beno, nirekin dagon neska hau, Idoia. Kaixo, Idoia. Ez zazuela, pentsatu, kalean arruntki honela jantzirik ibiltzen denik, ez da gutxiago ere. Darama jantzia noizkoa da, Idoia? Noizkoa, 16. menpekoa da. Prentsazazu horrein dela zenbat eta zenbat urte ibiltze omen ziren andrakora. Baina galdet dezaiogun Idoiari, bera errenteriako irautza taldekoa da, eta zergatik dagoen hola, eta zer erakutsiko diguen orain. Nago horrela, lehenko hain dela gutxi egin dugulagako erakusketa bat, jantzi guztienak eta horrela etorri honera. Noski. Eta euskal jantzi zaharrak dira. Ze 17. mendekoak edo zaharragoak ere? Ez, horiek zaharragoanak dira, Zaharragoak. Eta horrek esan nahi du orain dela urte pilo hori euskal emakumeak honela jantzirik ibiltzen zirela? Bai. Zergatik ez diegu pixka bat kamarai aurrez aurre erakusten nolakoa den jantzia. Ikusten dugu oso jantzi beroa dela, ez da? Bai, oso beroa. Eta honelako tokaua du buruan, honelako apaingarria paparrean, eta azpikaldetik ere izugarrizko gona pila drama, ez? Bai. Erakutsitzegun, kanpoan badu honelako gona handi bat? Bai, geho beste bat, pixka bat buelo edo mateko gonai, geho beste bat azpian, eta geho polaskenean poloroak, galtzerdiek, eta keio ezer. Eta azpian aragia eta ezurra? Peratzen da baiet. Tira, ez da gutxi. Beno, horren ikusi ditzagun zeure lagun guztiak ere. Zuek bestelako jantzi desberdinak dituzte, has gaitezen ikusten eta ea zenolako jantziak erakusten dizkiguten. Lehenengo horiek zintzuk, nungoak izango dira? Horiek erronkalekoak dira, erronkarekoak. Bai. Oso jantzi dotoreak dira, ez da? Oso dotoreak, bai. Mutilak beti erabatet zuen txaketa edo jantzila, edo bestela eskerreko aldean zintzilik. Eta Andrea berriz paparrean daramatza izugarrizko zera apaingarri bila, Bai, bitxiek ditzen dira. Bai, salamankatik ekartzen zituzten. Tortzen ziren salamankatik mercenario batzuk edo saltzea, merkatari batzuk, eta egiten zituztenan erosi. Jantzi hauek dantza egiteko ere balio duten, noski? Bai, erabiltzen dira, bai. Eta zuek horretarako atera dituzue aurrera? Noski baietz, bai. Zergatik zeramaten buruan hori, zer diakentzeko gizunek? Ez dakit. Horrein ikusi, nunga dira hauek? Lepurtarrak. Bai, lepurtikoak, bai. Bai, neskarena da kalekoa. Hoi kalean eribitzen zituzten, eta mutilena inauterik. Pijama. Kalekoa esan duzu bestea? Inauteritan? Bai. Ba, inauteri euritxuak ditugun ez herri honetan, ez da? Hori da. Oso dotorea da hori ere, kolorista, nolako margo piloa du. Bai, asko kolore asko ditu, bai. Lapurdiarra esan duzu. Bai, lapurtarra. Ara, eta hau nongoa da? Hori da Bilonebe de Lezkagetekoa. Beraz, ifarraldekoa ere. Hori da, bai. Aizu, eta zer txontxor darama hor buruan? Bai, tokau edo ditzen dena. Eta nola egiten zuten hori? Horiek egiten zituzten burniakin hasieran, eta geho ja minbreko barillakin. Ja, pixua pixka bat kentzeko, ez? Noski, bestela, korkox bukatuko zuten Andreak, noski? Bai, hori esteiakoa da. Esteiakoa da.
Bai. Ze berezitasun ditu, nola? Horrek, ikusten dira, ez? Nahiko erotikoa dela esango genezake. Nahiko atrebiak ziren emakumeak. Honek ere tokadua du, noski. Bai, guztiak ditute, bai. Beraz, ikusten da, tokadori buruko, tokadori Euskal Herri guztian, hau Lizarrakoa denez, eta besteak, eta hau nongoa esateaterako. Hori Rontzes baiekoa da, bai. Hau Nafarra ere, Ifar Nafarra. Eta, beraz, Euskal Herri guztien eramaten ziren lakoak. Noski bai, eramaten ziren, bai. Ze polita dena bere. Antzara bat dirudi, ez da? Ikusten duena hortaz gainera da, mantalen, eta hau, ara, txiribitonek bezala txorino bat duanek buruan, eh? Bai, Bikoitza. gazteizkoa da. Gazteizkoa. Gazteizen honela ibiltzen ziren? Bai, horrek azpian gainet aro bat darama. Egiteko pixka bolo gehiago, modan horrela zegoen. Soinekoan hori, gonan, ez da? Gonan, darama. Ba, pensatzen nuen eskatonek etzulako lako ipurtza balik, noski. Noski, ez. Ai, ze dotorea dena, nongoa da. Animale lotxunekoa da. Beraz tokadoa du, baina horretaz gainaren lako dorado batzuk edo jarri dizkiote, ez? Bai, horrela zan. Esaten nintzen mantal horretan bordaduak eta nolako marrazkia daramatzat dela beti. Bai, denak dituzte. Bai, nahiko berexiak ziren, ez? Beste, ara, txanogorritxu, otsoa falta. Hori xuberrekoa da, xuberetarra. Bai. Eta ze tankerako jantzia dau? Hori eskontzekoa, mantala nahiko berexia, ez? Eta mantal hori bakarrik jartzen ziren eskontzekoak. Eta gizona ere honela joaten zen edo? Ez, gizona beste soño bat. Beltzez jantzia beti, ez? Ara, eta hauek hauen nongo ditugu? Hauek emengoak, Gipuzkoakoak dira. Polita dira hauek ere, oso koloretsuak. Eta zeran mantalean edo gonan ere honelako bordatuak edo daramatzat? Horlak edo dira, bai. Bai. Guztiz politak. Aizu, Idoia, zuen dantzataldeak, iraultza dantzataldeak badu musika taldea ere, ez? Bai, fanfarrea. Zenbat zarete guztira zuen dantzataldean? Dantzataldean geha, takit 35 edola. Eta lan egiten duzue, ikerketa eginaz bakarrik ez, baizik eta honelako jantziak noski enkargatu egingo dituzute fabrika batean, ez? Ez, eskuz eginak dira. Zuek egiten dituzue? Mai batean aurkitzen gehanak eta benga, jostea. Benetan, merito handia duzue, ez? Merito oso handia. Orain ikusi ahal izango ditugu zuen lagun guztien nola biltzen diren, honela denak elkarrekin eta ikusi ahal izango duzue, zein noraino diren politak eta ederrak jantzi guzti hauek. Eta benetan niri burutzen zaidan gauza bakarra hau da, eskerrak emate Idoiari eta Idoiari izenean bere lagun guztiei, eta Zoia Urtxoak zergatik ez diegu txalo handi bat ematen iraultza taldekoei? Ez zioten asko erosotasunari behiratzen horiek, Jesu? Hene, zirzart egiteko garaia. Zirzart notizia dakar, zirzart soinuta zalapar, zirzart eguzkia, berde jarri dela bar. Itxuak ikusi du eguzkia berdetzen, hankamotza korrika berria zabaltzen, mutua deia darka jendeari esaten, gorra ere tartean, guztiak entzuten. Ai, mutia, hori duglogeika! Zirzart notizia dakar, zirzart soinuta zalapar, zirzart eguzkia, berde jarri dela bar. Futbolariak dantzan, alkatea barajan, pilotariak beltzezta sorriak elizan, apaizak eta mojak bozikarria zotzan, da monarkikoak, errepublika gora! Oi, mutila, hori dulugainka. Zirzart notizia dakar, zirzart soinuta zalapar, zirzart eguzkia, berde jarri dela bar.
Oiana, nondik etorri zara? Zarostik. Eta nortzu etorri zarete, Ni Inigo, nire ama eta nire aizpa. Ea, zure ama Margari, Bai, eta zure aizpa Miren. bai. Eta ze sari eraman nahi dituzu, Oiana? Bizikleta, motorra eta ikikate bat. Eta ifikate bat. Gauza askotxo, ezta? Zuk abestu galdi guzu, Oiana? Zer, Ez dakit, zuk egingo duzu, kantatxo bat bai? bai. Bai, ze kanta? Txorizana baina bestera batea. Ea ba, zein den beste era hori? Txori txiki bane garrasari da, txio, kamari deika. Goizan kabitikan ies egin du, iluntzean basoan galdutu zaigu. Txio. Txaloa! Zarauztarra beraz talde batean eta bestean hemen dauko gortzi, gaurkoan 3. aldiz, gaurkoan gurekin urretxuarrak. Eta nor salsa eta nor pika, Txiribitonen eskuan. Ja, torri naino esku. Venga, sartu eskutxoak. Eta garbi da beraz, Zarauztarrak pika taldekoak izango zaretela, eta hortzi zuek urretxuarra berriz salsa taldekoak. Eta orain, noski. Ea, Txibiton? Hori da. Gerrik asko. Eta zuei, badakizue, aitaren batetan, debuluzon. Erroke, zozoa, Lena. Hemen altxorra egongo zela. Hola, garroak saltzen! Azkenian ez altxorra ez ezer ere ez. Eta okerrena ez dakigula irla bakartunetatik nola atera. Ia zer asmatzen duzun, baina nik ez dut hemen jarraitzeko asmori. Musu Martinak! Eta Karramarroak! Zer? Nere lapurketen botina gordetzen dudan saku honetan, badut salbatuko gaituen zertxo bait. Ja ba, egia den. Telefonoa! Heldu, xiripurdi. Ea. Kabusa prefitua! Ez ditu inork hartzen. Aizue! Errake, nola? Bajuago hitz egiteko? Aizue, ez dakiteta. Ni piraten errege naiz, eta nahi dudan ez hitz egiten dut. Nahi dudan tonuen. Zatoztela gure bila, irla bakartira. Zatoztela azkar! Aito duzue? Enderki. Ikusten zeinen askar. Gure bila helikopteroa bilari dute. Ai, berriz ere kaleetan paseatu alizango dut. Erroke kapitainareri. Begira, estalki bat bota digute. Habe? Bai, ama, ziuristu zioa direla. Hartu, xeripordi. Hemen. Ia zer dioen? Telefono konpainiaren oharra. Zor dituzun telefono errezibo guztiak ordaindu arte, ez dugu zure telefono deirik onartuko. Ordaindu ezazu lehen bailen. Zer? Telefono bat lapurtuko eta hori zorretan utzi. Baina noiz aterako nauzu irla bakarti honetatik? Txatxutxa, zara erroke, txatxutxa! Nazetu dago, xiripurdi, pentsatu egin behar du. Pentsatu ez! Pentsatu egin behar du. Zerbait egin!
Listo, bainoski, Debuluzon eta Salsa taldean, Urretxuarrak 3. astez gaurko honetan, Mane Xeriz eta Maria Angeles. Eta Pika taldean berriz, gaurkoan lehenengo aldiz, Zarauztarrak Miren, Margari eta Inigo. Maria Angelesek betiko gaiarekin jarraitzen du Euskal Herriko ibaiekin, eta horri buruz geure galderak. Lehenengoa, non itxasoratzen da Atxurri ibaia? Baionan, bokalen. Baionan, zuzen. Zein herritan elkartzen zaio Ego ibaia Deba ibaiari? Lasentzin? Ez. Maltzagan, lastima. Urdazuri ibaia Donibane Garazin itxasoratzen da, bai ala ez? Donibane Loitzunen. Donibane Loitzunen. Donibane Loitzunen. Beraz, ez Garazin, baizik. Donibane Loitzunen. Zuzen, non jaiotzen da Tolosa ibaia? Siria? Bai! Zein ibai da luzeagoa, Zadorra ala Bidasoa? Zadorra. Zadorra. Honek 88 kilometro dauzka eta Bidasoak berriz 60. Añarbe ibaiaren urak zein ibairi elkartzen zaizkio? Zein ibairi isurtzen dizkio Añarbe ibaiak urak? Urumeari. Ze ordutan ikus dezakegu Hitz eta Pitz programa, gutxi gora bera? Ordu biterdik, 3. Bazkalostean, zuzen. Zein egunetan ikus dezakegu Munduan zehar programa? Igandetan? Ez. Larun bat. Benetako... Bere eguna, bai. Larumata ez. Osteuna. Oportunidad asko zein justen, zazpiak segidan esan izan ezkero behar bada, bai, baina... Non jaioa da Julian Retegi pilotaria? Erasunen. Erasunen, zuzen. Zemataldiz eta azken galdera da, zemataldiz altxa du Goenatxo bigarrenak 152 kilotako harria. 86 aldiz, 25 aldiz edo 70 aldiz. 86, zuzen. Eta zazpi bizkarri Salsa taldearentzat. Margarik aukeratu digun gaia esaera zaharrak eta txiste berriak. Horri buruz, galderak eta lehenengoa, gezurrak urrutira etzaituela eramango adirazteko, zein esaera erabiliko dugu? Gezurragan kamotza du. Zuzen, gezurragan kamotza du. Lagun artean pozik gaude eta denbora berehala pasa zaigu. Ze esaera? Adizkidekin orduan labur. Adizkide honekin orduan labur, zuzen. Lepamotz, udan hotz esaera noiz erabiliko dugu. Lepamotz, udan hotz noiz erabiltzen da. Zer adirazteko? Siria. Apaizek ondo jaten dutela esateko, zein esaera erabiltzen da? Apaizen lapikoa txikia baino goxoa. Zuzen. Zer esan nahi du egon adilo eta jango dek me esaerak? Baso zer aurrian jartzen danean, ez dela egon bihar, gerorako begira, aldan azkarren ez. Espabilatu egin behar dela, ez zuzen. Zuzen. Konta juzu txiste bat? Behin mutiko esker bat, juten da korrika etxea ikastolatik handa, esaten dio aitari. Aitak galdetzen dio, zer pasatzen zaigola korrika etortzeko eta? Autobusaren atzetik etorren naiz korrika 13 peseta irabazteatik han. Ai, tontolapikoa, zergatik ez aiz Taxisaren atzetik etorri eta 250 irabaziko ituen. Nola du Euskal Telebistan musika klasikoari eskaintzen zaion saioak izena? Klik, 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 urra. Ez hori musika modernoari bai, baina klasikoari. Atrila. Nola du izena Potxokien etxaiak?
Gargamela. Gargamel, zuzen. Kurt Waldheim, Austriako gobernu buruak, zein postu izan zuen ONUn, Nazio Batuen Elkartean? Kurt Waldheimek. Idazkari nagusi lanetan aritu zen bera. Eta azken galdera, nor da Komisiones Obreraseko idazkari nagusia? Nor? Nicolás Redondo. Ez, UGT-koa bai, baina Komisionesekoa. Marcelino Camacho. Ez, erretiratu zen. Antonio Gutierrez. 6 pusterri eta 6 pika taldearentzat. Eta gazteon txanda, eriz, ik matematikakin jarraitzen duk, gogor gainera, eta besterik ez diago esango, bakik funtzionamentua, beraz, 30 segundu ikusteko. Está ondo, Bi erantzun zuzen, bata falta ez egun, 6 pusterri salsa taldearentzat. Eta orain berriz txanda, Inigori. Inigo, zenbaki aukeratu dituzu noski, Inigo ingenieria ikasten ari baita. Eta funtzionamentua, badakizu, 30 segundu begira, eta gero beste 30 egiteko. Denbora. Azkenik hori ez da oso ondo. Ez da ondo, Barka, zati izango zateken. Txopisketxo bat ikuste ezagun denok. Eben, zati ipintzen badugu. Bueno, posible izango balitz. 4 zati bi. 2 zazpi ken 4 zati bi. 5. 6 pusterri. 6 pusterri. Eta orain berriz, Manex, zure txanda, eta betiko froga berbera, gauza asko ordenen ipiniz Euskal Herriko herri baten izena. Denbora? Zein da erantzuna? Ez du balio, ez du balio. Heldu, ez da, lastima. Erantzun zuzena, helduaien genuen. Pena da, baina azken denbora hortan ezin ziteken egin. Eta, oain zure txanda Miren,
berdin, herri baten izena. Denbora. Ea zuzena den? Zuzen, Amar Puxtarri. Ea banaiz, orain bai, dardaroskopioa eta ekin. Amar Puxtarri gehiago salsa taldearen zat. Ixo. Miren. Beste Amar pika taldearen zat, salsa gonela 23 Puxtarri ditu eta pikak berriz 32. Une batetik bestera paretak pintatzen hasi behar dugu. Ez dakizuela gauzein egun den. Txirri den urte muga! Kantatuko aldiogu xorionak. Xorionak, xorri! Xorionak, xorri! Xorionak, txirri! Xorionak, txirri! Eskerrik asko. Benetan emozionaturik utzi nauzuen, Mirri, Txiribiton eta Urtxo guztiak. Eta erregalia ekarri diagutxe. Erregali bat ere bai, zein ondo. Ez asmatu zer den. Hola besterik gabe, ez, Mirri? Begira, honekin pista bat emango dira. Bai, esan. Ez du balio, hondik. Honekin, ire bizitzako egun guztietan jan izango duk. Badakit, eltxetxu bat diruz beterik. Ez balio, beste pistatxo bat emango diat. Horrekin, hemendik aurrera ezaiz hain zozo izango. Izan Mirri, nien hau zozoa, Aiz, kanpo la roxa esan behinean. Ja, zer dagoen. Anteo, xapolitxa. Ja. Baina, zer dau? Gatza! Urteskotan Txirri eta lehen da bizi izpidean zeunden Inigo, ze azken operazio hori ondo baitzeuen beraz, kumplitu behar dena kumplituz, 4 Puxtarri gehiago pika taldearen zat. Eta guztioiekin ea ze sari lor daitezken?
batak edo besteak irabaz dezake. 15 puxtarriren gorabera badago, eta tira, orain pareta pintatzen hasi behar duzue. Badakizue gutxi gorabera nola egin behar duzuen, eta lanean hasteko garaia denez, 1, 2 eta arrau! Bukatu hori, bukatu goiko zuen. Ez, bukatu, ez zagera. Vale. Pika talde irabazle, eta datorren astean beraz, Pika taldeko lagunak izango ditugu, geurekin guztira 51 puxtarrirekin. Eta zeingo dugu, Maneix, gauza gonela izaten dira, eta apustu egiteko garaia da, 122 puxtarri dauzkazu oso karezpanago, ezta? Ea gure makinatxo funtzionatzen duen? Bai. Espero. 122 puxtarri. Tira, apustu egin, lehen da bizi idatzi. Eta... Bat, bi, tarrau. Hau da upena, ea ze, ene gizona, hau du numero mikroskopio binduan hau, bi bat ipini nahi du, beraz ez du askori galdu, 120 puxtarri. Eta 120 puxtarrirekin sari askotxo eraman ditzakete, beraz, gero programen amaieran ikusiko dugu ze eramaten duten. 007 agentearen paperaren atzetik dabiltza Mirri eta Txiribiton. Orain, punteria froga egin behar dute, eta Mirri eta Txiribitonek Sinkoniriri pistola galdatu dizkiote. Eta honek beste hainbeste egin du. Hemendik aurrera... Egine dago aldaketa. Zer da hori? Norbait dator? Hemen txabartan izkutatuko naiz. Mirri, Txiribiton, hemen dituzue zuku... Baina, non arraio sartu zarete orain? Ai. Zein izan da hori? Harria? Harriek ez dute diorik egiten. Harria. Txiribitoren harriak bai? Nik uste nahuela atxeden bat behar dut ni bano hemendik. Oi, ama. Izorratu egin nahi nindun babu horrek.
Eskerrak bera ere lerdo xamarra denik, bestela nebiak egin du. Zer zabiltzate? Ze, adarra jotzen? Lasaitu, txirri, lasaitu. Ez du batere aurpegi honik eta... Aizu, baina, esango aldi da, ze... Ixos, ixo. Bueno, baina, ze... Ixo, zontxo. Gaixo sin, laranja zukorik nahi? Limoi zuko bat. Limoi zuko bat. Ez dute zer ulertzen. Egunon jaun Andreok. Hemetxe gaude azkeneko progari hasiera emateko prez. Probari garrantzitsuena, emozionantena. Apunteria proga. Eskerrik asko. Lehenengo hautagaia. Zinkonen. Baina zer raio da? Ez duzu ikusten? Nolako pistolak? Tximinoak harrapatzeko gutxienez? Bar horiek, Koti. Hemen sabotaia izan da. Bai, horiek izan dira, ziur nago. Zuek, aldaketa honen berririk bat duzue? Ze aldaketa! Ukestu ezer berezidaran horik naharitzen! Platanoak. Platanoak? Ze patatzen zaien platanoai. Zinko diren merienda izango dira, horrelako tximin horpegia izan da. Beno, hemen ez da ezer gertatzen. Beste pistola lortu bitartean, zuek egingo duzue froga. Guk egin behar du froga. Eta zer egin behar da? Diana jo. Diana jo, primeran. Bain, Badago hemen baten bat niri pelikula James Bondi berre antxagotzen izango da pelikula! Goxua dago, Honek engainatu gaitu. Hemen dituzue benetako pistola. Bakoitza bat hartu. Ederki. Apuntatu. Zaz. Tiru egin eta bala bota. Dian erdian jozten duena izango da nire pelikulako James Bond berria. Zuzendari jauna, nola esan duzu, bala? Bai, bala. Esan nahi duzu? Pistola honek bala bat duela barruan? Bai, hoxe. Hartzazu, nik ez dut horrelako pistolarik nahi. Zergatik botatzen dituzue pistolak. Ez ditugu nahi, gupuzte genuen txangetazko zera pistola zirela gupeti ur pistolak erabilitzan ditugu. Ur pistolak? Bai, ur pistolak. Kakatiak. Aixu, babalore zigin osori. Guaz gara kakatiak. Gu paketxaleak gara eta horretxetik ibiltzen ditugun pistolak ur pistolak izaten dira bakarrik plaza nahitzeko. Arrazoia dezu lagunak. Niri ere balek beldurren dio ematen didate. Gainera paketxua naiz. Ez dut horrelako pelikula batean parte hartu nahi. Pikutara, nire pelikula pikutara. Ni banoa. Da nire bai. James Bond pelikula bat, James Bondek gabe! Isiltzen espazera, txikituko zaiztu, Koti, txikituko zaiztu. Ez dute zer ulertzen. Atzo jo eta oihu egiten zuen. Ez dakit gaixotzen hasia ez duten naizen. Froga guzti hauekin, nazkatuena. Aurrera? Eguno, Miri eta Txeribiton? Ez daude orain hemen. Baina nortzarazu? Johnny Piston, American Cine zuzendaria. Beste bat. Proposamen bat egin behar dizuet. Ikusi dituz zure lagunek egin dituzten frogak eta very onak dira, baina ez James Bond egiteko. Ez? Ez, zue pailazoa zarete.
Eta pelikula faragarriak egin behar dituzue? Zurekin ados nago benetan. Ok. Esaitazu zein dan zure proposamena, baina zaude... Tira, Zumo bat edan nahi baduzu? Oh, ja. Tira ba, topa. Porrautz egin dugu. Ez dut pistola bat, ez da ikusi ere egin nahi, Nik ere ez. Urrengoan, inor pistolarekin ikusten dudanean, jan erasi egingo diot. Horri da. Oraingoagatik barkatu egingo diogu. Bai. Barkatu egingo diogu. Nik ez dut eser ikusi, Nik ere ez. Nik txiribitan, ere ez. Ez dugu eser ikusi. Handa zara! Handa zara! Puhurti jota zaduka! Jantzazu pistola! Tana bizoreta! Pistola jateko! Nik ez dut gosterik oraindik! Jateko pistola! Bai, oantxe Baina bazen zertan gainera. ari zarete, hau eta... Jateko pistola! Bai, ertz. Pistola jateko! Nik ez dut sekula pistolik ibili! Pistola zer da hori, ba? Hori nire amaitketakoa da! Buelta idazu! Bokadilloa! Adillo bat da. Uste dut berriro ere hanka sartu dugula. Buelta idazu! Baina zertan hori zora! Ema idazu! Egoazen hemendik azkarre! Arrapatzen bazaituztet! Babualenak! Galdo dugula uste dut. Baina, zer gertatzen da? Gauza gehiagi gertatzen ditu. Batien kontatzeko. Nolatan hori? Eta okerrena? Okerrena? Ez dugula filmerik egingo! Berdin zio, Gerri. Nola berdin zio? Berdin zio. Guzina izarrak itxan nahi. Begira. Eta aukera galdu dugu. Las egon, sorpresa bat daukan. Sorpresa. Bai, sorpresa bat. Hollywoodera goaz. Itzitxusiak esaten hasi, Itzitxusiak ez, Gerri. Hollywoodera. Hollywood zinearen hiriburua da, Gerri. Eta guri zer guk ez diagu filmerik ikusi nahi, guk filmeak egin nahi dizkiagu. Horretxegatik bada, filma bat egitera, edo filma bat itiko eskaini digute Hollywooden, begira hemen kontratoa. Egia alda hori. Bai, zine egitera goaz Hollywoodera. Bai. Begira, humorezko filma bat egitea eskaini digute. Mars anaiei omenaldi bat egin behar diegu. Mars anaiak? Bai, Mars anaiei, begira, dionez, I izango aiz txiko. Txiribiton izango da arpo, eta ni Groucho! Eta ni ez aldago papertxu bat niretzako. Zoritxarrez ez, zuretzat? Ezkerra hemen zaudetenik oraindik. Pistolarik ez ateratzea pelikulan erabaki dut. Ez dantzarik, ez pistolarik. Pozik altzaudeten. Oso pozik jakina. Orduan, zu izango zara James Bond? Ni izango naiz, Zuek azaldu zuten nahi. Ez, gu Hollywoodera goaz, humorezko filmea egitera. Zorionak. Suerte ona. Guazen azkar, Guazen azkar, lan ondia zegoketa. Agur, zi! Suerte hona izan! Agur! Ze tipot jatorra, zina hau, How are you, boys? Begira, hau duzue Johnny Piston. Guk egin behar dugun filmaren zuzendari. Ok. Urte eskatako.
Ja, prest altzaudete? Prest! To Hollywood! Guazen askar, izine izarrak izateko presati gaudeta! Hollywooda, iupi! Iuhu! Iuhu! Tipo bajoa duk John Piston hau, Aizue, ikusten ari naiz, dagoeneko nire izena letra hundietan iztiratzuekin Hollywooden jarria. Mirri, munduko aktorerik nagusia eta printzipalena eta guapuena. Non sartuko zen Johnny Piston hori? Ordu erdi badara magu honen zai, eta oraindik ez da saltzen. Eta txiribiton? Goxeak algabatzen nahuela neok. Mirri, ospearen ordaina. Ze ajoladik goseak marsanaiak bihurtzeko zorian gauden une honetan. Hau, Mirri, Hollywood duk, Hollywood! Hollywood! Eta Hollywooden esalda jatena da. Timboa. Hemen zitorre. Txiribitan bainetarrek. Aiba! McDonald hamburguesa famatuak. McDonald Reagan? Bal! Nik uste nia, koete atomikoak eta misilak bestik etzuela egiten? Baina, detikinkeria! Mirri, hamburguesa bat duk. Badakit ez direla gure herriko txuletanean tankerakoak, baina... Tira, zela gaitik? Ameriketan egon da amerikanoa izango zela uste nian, ez da hamburguesa. Baina zer dukau? Coca-Cola! Amerikanoak Coca-Cola hartzen dian ez zigin osolakoak! Amerikanoak ere zein gauza jaten diken! Eta txiribitonek ere zein gauza jaten dik begira. Oh my god, nola, oraindik hemen? Jakina. Mundu guztia zuen zaidako, jantzi egin behar duzue. Makillatu! Kamon, goazen estudiotara. Kamon? Zeile motoz bihurria daukazu. Matzote. Oso ondo. Eta zu? Nola zauden zu? Nire zomorratxo maitia? Ze zomorratxo eta ze porru. Ixo, please. Eta jatzazu, zapeltzoa. Zure bibotea? Mike, bukatu alduk hauekin. Gezon hau beti presaka. 5 minutu barru errodatzen hasi behar dugu. Azkar, please, azkar! Hauetako egun batean, bihotzekoak eragindalgo naiz. Potxolotxoak. Altza zudik. Yes. Txirri pinguino baten itxura guztia dauzkak. Iraurpegi ikusia. Arratu iztakur badirudik, Mirri. Nola? Nik arratoi? Txirri Zagarren buruan. Oxalorea ematen dik. Egia duk txiribitoan alazirudik. Ixo, please. Ni naiz hemen, ondo alagaizki zaudeten, esan behar duena. Ikus dezagun. Zein guapoa. Zein edela. Zein mardulak. Bukatu alduzu? Ez.
Zein indartsuak, batean, zein dotoreak. Nuela hori esaten, ea makillatzen bukatu ote duzun. Makillatzen? Oh, yes, makillatzen, yes. Zoazte, eta ondo izani. Oh, yes. Goodbye. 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 Prest daude dekoratuak? Bai. Seguru pianoa eta arpanik agindu dudan lekuan daudela? Bai. Kamera prest? Bai, hemen dena prest. Aktorea bakarri falta dira. Beti bezala. Egia du, non daude aktoreak? Badoaz? Oh, ke plasta. Baina oraindik hemen, ze zaldiat esan kafe baten bila joateko? Ba oraintxe esaten diat, ekartze kafe bat! Come on, kafe bat! Tximista bezala. Eta Juman, ez aldu geldik egon behar! Dena grabatzeko esan duzu eta! Baina orain ez babu arraioa, rodatzerakoan! Zorri gaitza inkompetente zinguratuta nago! Kaixo, hemen gaude! Kaixo! Kaixo, dena prest hori? Tira! Gaitezen, tira! Ez, oraindik ez, itxoin pixka bat! Oraindik ez, itxoin pixka bat! Oraindik ez, itxoin pixka bat! Lehendabizi musikaren ensaioa egingo dugu. Lehendabizi musikaren ensaioa egin behar dugu? Lehendabizi musikaren ensaioa egingo dugu. Nola lehendabizi ensaioa? Nola lehendabizi ensaioa? Nola lehendabizi... Noski! Baina hemen ensaiorik egiten alduzue bada. Jakina! Orain lortzen dudan namirri eta txiribiton. Hauek profesionalak dira. Ez ditut hemen entzuna itxurri, mirri eta txiribiton izenak. Hemen, Groucho, Harpo eta Txiko zarete, okei? Hala, guazen musika arretora, come on! Manex, ze piura dau? Ba, hor proban, pegatu egin naiz da. Da ezekin du da. 3 aste pasa ditugu elkarrekin, pena? Ez. Ez zenuten beste aste bete egingo? Hori bai, baino gustora. Ze sari aukeratu dituzu, Manex? Motorra eta bideoa. Bideo bikain hori, eta nola ez, motorra. Motorra norentzat, zuretzat? Ez, erizentzat. Ederki biliko da, hemendik aurrera eskola eta motorrez joateko. Eta etxean zabeten hori, bakizue joan zen astean zer galdetzen izuen, Fermintxok kozkortzen zenean zer izan nahi zuen, eta erantzuna... Supermirri izango naiz, ja! Fermintxok kozkortzen zenean supermirri izan nahi zuen. Eta zuek ere kozkortzen zaretenean, eta orain ere, liburuak irakurtzea gomendio politia izan diteke guzti ontzat. Jaurlaritzak ematen dizkigun liburu sortak zozketatuko ditugu, eta erantzun guztien artean, 3 liburu sorta eta postale bati irrati kaset estereo bikain bat bidaliko dizugu. Manex? Lehenengoa, Iker Zukia Taundarra, Zizurkilgo Barka, ez dakit nor, eta Igor Balerdi Alegiarra. Guztia bentsa izango dira beraz, liburu sortak eta irrati kasetori, eta aste honetako galdera honako hoxe. Gure gaurko txolartean, ikusi dituzue jantzi berezi batzu, jantzi arraro xamar batzu, baina politak. Zer nolako jantziak ziren, noizko jantziak ziren? Erantzunak baldin badak izkizue, Don Kikilikon 625 postagutxatila Donostia postale bat eskribitu, eta zuen erantzunak ona, liburu sortak eta irrati kaset estereo bikain hori zuentzat. Eta besterik ez, ondo izan, Urretxu Arroi ondo izan, 3 astez pasandoen agurtu behar hau horrela izaten baita, eta datorren astean gurekin izango dira zarroztarak eta beste lehiakideren batzu, eta espero horrela guk behintzat, zuek ere mentxe izango zaituztegula. Aio eta ondo segi!